Eta gu proposatzen deguna, da guzti hauek, gai guzti hauek, aurreko legealdian eztabaidatu ziren bezalaxe, eta adostasun batea iritsi ginen tamainan, baita ere ponentzi horretan eztabaidatzea. Zergaitik ez dezue nahi ponentzian eztabaidatu? Hango lana isilekoa dalako, eta hemen zarata haunditu daitekelako? Hoi da gure posizioa. Da prez gaude, bihar derrigorrezkoa izango balitz, gaur hemen aurkeztu dezuten transazional hori, eman ponentzira, eztabaidatu dezagun, ikus ditzagun, batzuen eta besten gabeziak nun dauden. Baina ez da hori interesatzen. Interesantzen dana da titularrak eukitzea. Eta lehengo tokian gelditzea, hori bai. Eztabaida publikoa eta eskandaloa dagoen bitartean, danak eroso. Ba, hori ez da bidea.